Kuleko aukeri izaten da, ezta? Da, alegintxo egitea merezi du da. Bai, batez be, oso komertzialak ez dira. Beraz, agertzen diren gauzak, bereziak edo, bai, merezi du. Aprobetxatu beharreko aukera. Bai, gainera nik uste duten nahiko, dagoela leku askotan, ez ara joan behar momentu batetan leku batetara eta han bakarrik mundu guztia, baizik eta nahiko desberdinak izaten dira gauzak, eta puntu bat izaten da bai hemen, bai San Agustinen, bai Landakon, aurten musika eskolan, bai, denetatik. Egiten dire, baina gehiago gureko geunkez eta beharko leukez gure hizkuntz gure hiztunak, ezta? Orain be, egunotan ikusi dugu Netflixen kontu horregaz be, Madriletik frenomanoa sakatute dabiltzala eta sakatu beharko dentzagu, ez? Komunikabideen arlo guztiak, euskeraz be, gozatu alizatea. Guretzat interesgarria da hiruren artien lenguaia propio bat sortzi eta jolas horretan ez izetie bat eta bat, baizik eta beste gorputz bat sortzen dela hiru disiplinen artien. Improvisazio ikuskizun bada eta publikoari eskatzen dotzaguz gai batzuk. Orduen horrek esan gure dau, publiko bakotzak proposamen bat ingo dauela eta gube bai hori irungo dugula estenara. Disiplina bakotzak igual bere improvisetako era dekola eta gero bakotzak bai oso askar proposamen bat pentsau bidau eta arriesgau eta aurrera eron. Hori da zailtasun bat, baina hori da bai mantentzen dagoena ikuskizuna bizirik. Orduen hori guretzat oso interesgarria da. Kaixo, ongi etorri gure laborategia. Proposamen honek interakzioa du oinarri. Aritz Lasarguren dela bisualetan dabilena, bere idea izen zen, bera ingeniero informatikoa da, eta hor, eta dantzaria bai, eta aspalditik aukintzaben buruen hor egiteko gogue, eta elkar ezagutzen ginen dantza mundutik, eta hor sortu zen jolas hori, eta agia zen jolas moduen hasi ginen, eta hortik ikusi ginen ikuskizun garatu alginula. Guk udan aurkeztu ginen hau, baina laborategi formatu baten proposamena zabalago esan, eta azkeneko hietan ibili gara proposamen apur bat fintzen eta izten ikuskizunera eruten. Orduen gaur guretzako bai da, bigarren estrenaldi bat moduen. Feedback moduen asko jaso ginen hasieran sorpresa. Gentientzat, esaten duzu igual dantza ikuskizun bat eta hau ez da dantza ikuskizun bat. Orduen bapatien sorpresa, zelan egiten da, zelan improvisetan da dantzan, igual bertsolaritzakin ohitute gauz, baina beste disiplinekin ez. Orduen sorpresa eta gero egia da bisualak pisu handi hartu aldabiela, orduen baizala hori, inundetan dagoen esperientzia bat. Eta orduen badanetaretik, batzuk oso ondo pasau zabien, sentsazio desberdinek, baina feedbacka ona izen da. Kaixo laguntxoak, ni txorimaloa naiz. Eta hemendik bertatik kontatuko dizuet ikusten ari zareten baratzean gertatutakoa. Itzela baratza hemen bizitza demasa. Printzeak bezala bizi dira barazkia. Hortxe duzu, burua porro itxura, hankak ordea patatak ziruditen. Barazki gehienek gaizki tratatzen zuten bitxia eta arraroa zelako. Bitxia eta arraroa baina horri esker izan zaitezke aporta. Ez ziren ados jartzen eta azkenean deitu zuten Telefonos! Porrutata. Eten gabe atzeko zaurrera. Futbola ez duzu gustoko maite duzu sakera. Baina bakarri sentitzen zara, kanpoan ez badago zure tokia, ongi etorri hau da zure baratza. Hirugarren aldia da, ahalegintzeka dela bertatik delegazio bat ekartzen. Lehenengo aldia delegazio bat ekartzea lortu dugula, ez da bape erreza.
Eta hau aprobetsatuz, Durangoko azoka eta Durangoko nerekin zenidatuta dauela aprobetsatuz, dokumental hau produzitzen lagundu dugu, ez? Dokumental bat, Kobaneko liburutegiaren historia kontatzen dagoela, baina azken finean gaur ikusi dugun moduan errealitan bizitan, errealitate bat da eta familia guztietan bizi zendan sofrimentu bat trasladatzen dago. Rojavayê Kurdistanê di bin desthilatdariya rejima Sûrî de bû, ji ber ku di bin desthilatdariya rejima Sûrî de bû tim mafekî wan yê çandî yê ziman nebû. Fe bi şoreşa ku li Sûrî gîştî ava bû ki hereketa gelên Sûrî tevde dest pê kir, Kurda jî dest bi hereketê kir. Firsetek bû ji bo ku Kurdên ku Rojavayê Kurdistanê jiyan dikin mafên xwe bi dest bixînin. Ev yek nerehet bû. Buna ve giringiya ve dokumente ev bû ki Rojavayê Kurdistanê da bi derfetên herî kim bê materyal bûyîn, bê tecrübe, bê tiştek îdiayekî hebû ku unîversîteya xwe, dibistanên xwe tevde bi Kurdî vekin. Noktayekî dine girin ki lenderê dokumente de malbatek hat nîşandayî ki ev malbatê 11 şehîdan. Evaya di Kurdistanê da ne tenê Rojava serasta Kurdistanê tev da belkî mînakekî biçûk e. Hemî parçê Kurdistanê da malbata şehîdan e. Dokument zaten tev da derbarê vê noktayê da bû xwestiyê nîşan bide ki pir giringekî milletê dîtir bizan vekî diyalektikekî çawa di henderê Kurdistanê da ye. Ji xwe berê ez belgefilmê bibînim jî ev pirtûxane di jiyana min de tiştekî pir giring bû. Ji ber ku ew malbat wek malbata min duyemîn e û hemû endamê wê jî hevalê min bûn. Ji xwe dema ku jî çêbû Adnan Hesen yên ku pirtûxane saz kir, ez wê em hevdûre li Amedê bûn, em ne li Rojava bûn. Ew vegeriya Kobanê lê piştî min nas kir, em li Amedê man me nas kir ku wê ew ê pirtûxanakê veke bi navê Rodî û Perwîn me kampek li Bakurê Kurdistanê ava kir ta ku em kar bin pirtûka komê hev bikin û bidin hev û ji pirtûxanê re bişînin. Yani pirtûxanak li bajarekî wek bajarê Kobanê ku ew qasî xûn rijandiye ji zarokên Kobanê re li cihê şehadeta di nivîskaran vebe tişkî gelekî giring e. Ji ber ew her du jî nivîskar bûn, helbestvan bûn, xewna wan bû ku rojekî aram di Kobanê de bijîn pirtûxanakê vekin. Badu? Bada. Badu, bada. Bai, bada. Marea izugarri jeitsi da, joku zairen olatua, datorrelako itxas belarrak txalupak, kostalde oso badago, joku zairen olatuaren zai. Goizetan izpilu parean arro irrie itean eme oldar korretan Urte gehitzenetan etorri naizela, mutikotan autostopez etortzen ginen.
Eliza Azpira, Eliza Bian egiten zanean, takit, urte asko, bai. Bai, aurten lehengo aldiz hemen, ez da guztiz egixe hori, txikitatik aukidote ohituri etorteko azokara, urtero, aurten bai biziko dute beste puntu batetik, baina momentuz oso pozik, gustora eta ondo doie. Iraun urtekoa baino bia, aldan moduan, ikustu jendeak gogua jartzen duela, eta gero batez ere saltzaileek eta, ahalegin handia eskatzen du, baina Durangok zeresan handia dauka urteko kontuetan, eta holaxe, bai, ondo esan bihar. Kuriosu da, oin egon gaur bazkaltzen, tartetxo honetan, deskantzotan, baina gustora azkenien ondo inguratuten hau, lagunek badazonduen be laguntzeko, bakarrik ezin dalako, eta artista handizen artien hemen. Diskoak izaten dira asko hiltzearen ondorengo lanak, ez da? Baina bai, gero benetan borobiltzen dira diskoak behin konzertuekin hasita, ez da? Hori da kontua, bai. Bai, gogoz beste taldea osatu dugu eta holaxe, beti gogoz, bai, egia esan. Bai, gerturatzen da jendie gainera, ez nauken espektatiba asko, eta sorpresi eruen dotz, badabil urbiltzen jente desente, jente ez ezagune, eta, eskertzeko da azkenien jenti etortzen da nien esaten guztetan jakola nire musikie eta erosten dagoenien asko. Bai, bada. Zero gara ikusten. Ipuin kontaketa bat, baiet? Bai, ipuina. Egon da mutil bat, ipuina kontetan, eta indauz pasarata moduan ahotsa eta ondo. Otsoe. Oitura dakago urtero etortzen gara, bai. Lehengo aldiz uste, bai. Ez urtero etortzen gara. Lehenengoa. Liburu asko daudelako. Eta politak dira. Kriston hor goxo-goxo eta egia esan oso politia izaten da. Eta gaurkoa ere oso ondo kontatua eta oso gustora egon gara, baiet? Bai. Oso polita. Ez dut dana ikusi, bakatik ikusi gokela bat, baina oso erosoa aurrekin egoteko eta oso interesgarria, bai. Eta gure txoferra, arekin konpondu du. Oso toki aproposa iruditu zait, zen igual egotean eserita, han egoteak ematen dizu igual gertutasun bat beste toki batzutan ez daukazuna. Adibidez, mai altu batean da zaudenean edo, eta hemen ez dakit oso erosoa sentitu gara eta oso gustora egin dugu. Aplikatigu aktore batzun ilustrazioak, eta pixkat historioa eta... Bea da Katarzyna Lebiedzinska eta Poloniakoa da, eta idazlea da. Eta egin du liburu bat, nun agertzen dira elkarrizketa batzuk Euskal Herriko ilustratzaileekin. Kasiari oso deigarria egiten zaion zenolako maila dagoen Euskal Herrian ilustrazioari dagokionez. Eta, zenolako ez bakarrik kalitate maila baizik eta aniztasuna. Orduan, bere asmoa zen pixka bat adieraztea beraztasun hori liburu honetan. Eta, geho itzuli du Koronabarrok, oso ospetsua dan itzultzaile bat, eta oso polita. Sartu nazenean galdetu dut, eta hau beti da holan, eta esan diate baiet, aurrentzako kulturan arloan, daudela gauzak, ez nuen ezagutzen aurretik, eta bai, polita. Errepikatzeko moduko. Bai, gugu pixkat urrun gauz, baina hurbil biziko banitz, etorriko nintzateke. Bai, bada. Moldetan datoz pertsonak patroi berdinez moztuak zerbait egiazkoa bereiztu batzenuke haien plan ilun baten panpinak.
egia esan proiektu hau buruan ez dut denbora askoan izan, zatik laguntza honetarako aurkeztu bertzen ideia original bat, eta etzen inoiz lehenago erakutsi. Orduan naiz eta nik proiektu zarragoak dazkadan eta horrela, esan, proiektu berri bat aurkeztuko dut barrakarako, eta nik uste dut zuzenena dela eta egokiena dela ere egia esan. Beti ikuste ditut bekak, eta bira, persona hauek bekak irabazten, edo geho batzutan kexatzen naiz, eta guzti hori. Ez banaiz aurkezten ez dut inoiz irabaziko. Eta hori aurten, beka batzuk ikusi nituen eta medio sari sozialetan eta horrela, eta aurkeztuko naiz. Aber ze gertatzen den, hartuko dut asteburu bat, ederki prestatuko dut eta bialiko dut, eta atetzen bada ondo, ez atetzen hortxe. Zira baten filtro bat pasa nuen, defentsa bat egin nuen lanaren defentsarako zerbait gehiago garatu nuen ideia. Eta hori, enuen espero, hori deitu zidaten zorionduz eta irabazi nuela, eta pixka oraindik asimilatzen egia esan, saria. Eta hori, urte hontarako bintzat bizitza aldatuko dit, eta niretzako suposatzen du aurrera pausu bat, edo bintzat aukera erraldoi bat suposatzen du niretzako. Barraka izango da, bideojoku txiki eta polit bat, nun protagonista den neska gazte bat, Ainhoa izenekoa. Eta hori, Ainhoa pertsonaia hau, egongo da, bere amarekin barrakaz barraka egoten da, edo festa batetik bestera, zeren bere amak, txurro posto bat daka barraketan, eta hori, egun batean igoko da barraka batera, barraka misteriotsu edo sorgindu batera, eta barrakatik ateratzerakoan mundua eraldatuta egongo da. Bai barrakak eta bai inguruko zonak ere. Adibidez, egongo da txokolatezko baso bat, litxarreriaz osatutako bide bat, eta bertan topatuko ditugu bai lagun berriak, bai etxaiak, eta etxai asko izango dira hori, bai goxokiak, mota desberdinetako goxokiak, txokolatezko izakiak, eta bar. Jokuaren 80% nik egingo dut, ni neu izango naiz animatzailea, diseinatzailea eta programatzailea, eta soinuak ere segurazki nik egingo ditut, eta nik sortuko ditut segurazki nire ahotsarekin. Eta musikarako izango dut nire lagun eta lankide den Gonzalo Sardón, Amenaza Tape ezaguna dena. Eta berak musika egingo du, eta nik gainontzeko guztia esan daiteke. Ideia da nahastuak, teknikak eta irudiak nahastuak egongo direla, batez ere izango dira argazkiak eta horrela eskuzko materialekin eginak, proiektu honetan izango dira batez ere hori esan dudana jan daitezken gauzak, litxarreriak, kartulina, eta beste eskulanetan ezagunak edo erabili ohi ditugun materialarekin sortuta izango da mundua. Eta ideia originala da berez gehientsuenak irudimentsio edo stop motioneko itxura edukitza, baina froga batzuk egiten ari naiz, eta adibidez ikusten dut pertsonaia bidimentsiotan edo animazio tradizionalarekin ondo kombinatzen duela. Nahiko emaitza polita iruditzen zait oraingoz, bidimentsioko pertsonai bat, irudimentsioko inguru batean nahasturik egotea. Nik jokua pentsatzen dut zuzentzea adina guztiei. Orokorrean bideojokuak ez da komeni 6 urtetik berakoak jolastea. Eta nik barraka esango nuke, oraindik asko definitzeko dago, baina 8-10 urtetik aurrera edo nork disfrutatu ahal izatea bideojokoak, edo nork, euskeraz dakien norbetek, zatik bideojoko euskeraz izango da. Lan askok urtea ikusten du, lan askok urtea, bideojokoak egitea lan handia da. Ohituta nago proiektu txikiak egitera, game jametan, bideojoku sorkuntza maratoietan, normalean aipatu dena lagunekin edo bakarrik egiten dut, baina oraingoa da, inoiz egin dudan proiektu handiena izango da. Urtebeteko proiektua. Niretzako espero dut izatea erronka handi bat eta aukera handi bat ere. Aurrera pausu bat nire proiektuekin. Sormen digitala bultzatzea iruditzen zait egin bertzen pausu bat. Azkenean gustatu edo ez, mundu aurrera dijoa eta mundu eraldatzen ari da. Orduan iruditzen zait sormen digitalak bultzatu behar direla, mota guztitakoak.
Eta hori, horregatikan esan, sormen digitala. Nire aukera da, behingoz pauso bat emateko. Bai, bada. Natalie Waslick naiz, eta Toronton jaio nintzen, 30 urte ditut, eta duela 2 urte ona etorri nintzen. Ausartu naiz Durangoko azokara etortzera, zeren ez daukat aukera askorik euskaraz hitz egiteko. Bilbon, gutxienez, nire lana da jendeari laguntzeko. Adibidez, non daude komunak eta nahi baduzu, hemendik irten alda, horrelako gauzak. Gidari lanak, ez da nola baita? Bai, hori da. Ez da nire lehenengo aldia. Duela 2 urte etorri nintzen Durango azokara, baina bizitari moduan. Bai, eta oso interesgarria da. Duela 2 urte ez nekien ezer Euskal Herriari buruz, baina bai, orain bai pixka bat hobeto ezagutzen dut. Oso polita da. Eta nire ustez, kultura babestu eta kontsumitu behar dugu. Oraindik ez dut liburu bat erosi, 2 egutegi baizik. Animatuko zenuke zure moduko jendea euskaraz ikasten eta biena, etortzea Durangora edo Bolondres lan hauek egitera? Bai, horregatik etorri nintzen. Bai, jendearekin hitz egitera eta bai, parte hartzera. Nire ustez, hemen, Kanadan baino, babes handiagoa dagoela. Bai. Eta orain ez dut gogoratzen, ea horrelako zerbait daukagun Kanadan, baina uste dut ezetz. Beraz, interesgarria da, iniziatiba. Oso interesgarria da niretzat, bai. Irakurtzen ikasi duzulako eta bihar topa egiten topatuko nauzu. Bai, bada. Hortu zen pandemia garaian, geuden etxean, eta erabaki duen hori aipatzea liburu bat, eta komentatu nion, elkarrizketa bat egitea, egunero 2 astetan edo, komentatzea bere bizitza, bai, famatik kanpo nola den itxi, ez itxiari tuño, bata gauza bada itxiari tuño eta beste bada itxi. Eta liburu horretan agertzen dena da itxi, normala, kontzientzia deklasterekin, eta emakume libre, nizaten dute moduan, emakume libre eta hori dinitza da itxi. Libre, ondino hortan nabil, enaz erabat libre, baina bidean nao. Bai, holaxe izan zen, ingendu zen elkarrizketa luzeak, gai asko ikutu gendu zen, eta, apurtxuet, jendeak topatuko dauena da, nire iritzi batzuk, ideia batzuk, bizipen batzuk, eta hoxe, oso pertsonalak, eta niretzako esperientzia bat. Nitaz, liburu bat idazteak gizon honek, egite dozte ilusio handia, lotxa pizkatxoa ematu dozte, baina hortxe dau liburua. Erderaz dago eta euskeraz urtengo da, eta beste esperientzi barri bat niretzako. Noiztik diozuen askor, guztia posible dela, noiztik duzu estarrian, itzazoaren zabe. Agertzen den guztia, neuk esan dago gara, eta pentsetan dutena. Lekuzkanpo daude zure, hauts gorden kolde. Komunikabide digital berria da, guretzat, guk genukan hori ideia hemen Euskal Herrian sortute komunikabide digital berria, baina sare
kolaboratzaileen sare bat eukitzea estatu mailan, bai Katalunian, bai Galizian eta bai Madrilen ere, gure ardatz nagusia dire pentsamendu kritikoak eta, pertsona kontzientzia klase puska batekin. Eta, lortu dugu, hor dekogu plantele apurbet mediatikoa, baina, guretzako oinarri basikoak hori dira. Eta honekin batera, dekogu Zorrotz liburuak, argitaletxe berri bat, eta, hasi gara Itziarri liburarekin, bai honintzen baita bere lehenengo liburua, Tasioarena, eta ja, aipatu dugu, otsailaren 15ean, Kabakasen inguruko liburu bat aterako dugula. Durango, zer dan, azoka? Ni beti, etorri izanaz beti lasai paseoan, musika erosten, liburuak behituten, kale giroan murgiltzen. Niretzako da, garenaren adieraztea kulturan, eta oso plazan importantea da artistontzako, ezinbestekoa. Esango neukenik. Eta, ia aurrera egiten dugun, ze badakigu kulturarloa, zelan dabilen, zelan geuzen, eta ze zaitasunekaz, eta oso importantea, oso plaza importantea bizi alizateko, artistok bizi alizateko, ezinbestekoa. Bai, bada. Egunon, Aitor naz, Aitor Bedia Launeta, Euskal Herriko Pertsona Gorren Federazioko presidentia. Gaur tailerrengo dugu, lehenengo eskerrik asko gonbidatzearren, ze lehenengo aldia da ona gonbidatuta nahuela, eta tailerran helburua pixkat sentsibilizatzea eta pertsona gorrak eta zein hizkuntza pixkat ezagutu eta erakustia da. 6 eta 9 urte arteko umientzat. Garrantzitsua da hori pixkat sentsibilizatzeko eta ezagutarazteko, ez? Gu gaur komunitatea txikia da eta batzutan emoten dau ez gaila existitzen, baina realidadean gizarte barruan gauz. Eta orduan nik uste espazio egokia dela pixkat euskal gizartean barruan dauzen kultura desberdinen artean bat gu gara, gaur komunitatea, eta kulturakin lotuta zein hizkuntza. Zuen helburua euskera sentsibilizatzea dan bezala, gure helburua pixkat zein hizkuntza euskal kulturaren barruan sartu eta ezagutaraztea. Zein hizkuntza beste hizkuntza guztien artean beste bat da. Eta orduan garrantzitsua da umea erakustea, ze umeak izango die euskal gizartearen etorkizuna. Eta seguru nago egunen baten pertsona gorren batekin elkartuko diela. Ze oin arte ez da egon aukerarik, ez? Hori sentsibilizatu eta ezagutarazteko, ezagutzera emateko, eta egon diez beti barrerak eta oztopoak. Eta, euskal gorrak saiatzen gara, hori erakusten, eta, garrantzitsua da, esan dut nagaitik, ez? Seguro ume horiek etorkizun baten pertsona gorren batekin elkartuko diela, eta pixkat adaptatzeko egokiena hori izango da. Bai, bada. Ezin konpondu eta
neska lagunak, urrengo bat arte bagoaz. Bai, bada. Ingurura begiratzen dut, itxututa banengo bezala. Nik ezin dut gehiago, ez gehiago. Nik ezin dut gehiago, ez gehiago. Nor naizen ni, nozaren zu, ez dituratzen alde hemendik. Begik itxi, algelditu, nire barnean dabil oraindik. Saiatu naiz konpontzen, baina guztia okertzen da. Barruko deabruak atera nahian. Zer gara gu, zer nahi duzu, nik ezin dut horrela jarraitu. Nik ezin dut gehiago, ez gehiago. Nik ezin dut gehiago, ez gehiago. Nor naizen ni, nozaren zu, ez dituratzen alde hemendik. Badu? Bada. Badu. Bai, bada.